Jai hau antolatu dugu, alde batetik plaza bizi egitasmotik mugikortasuna astean gure ekarpena egin nahi genulako, baina aldi berean aprobetxatu nahi genulako aukera hau plaza bizi egitasmoa bera ezagutzera emateko. Azkenean plaza bizik dauzka bi ardatz nagusi, bat da mugikortasun jasangarria sustatzea eta bestea da eremu urbanoen bernaturalizazioa eta naturgunen bizi berritzea. Orduan, azken ardatz honetan, azken palanka honetan, Txatxilkurdi guztiz egiten dau bat. Arlo honen aldetik, hasieratik baten gauen proiektuaz, azkenean mugikortasun erronkak ditugunak eta jarduera fisiko mailatik bizi ohitura osasuntsuei begira daukagun aukera hau aprobetxatuz, geure aletxua eskaintzeko proiektu honetan ekimen ezberdinen bidez.